Bain zuzen ere orain heriotzari helduko diogu, izan ere asteburuan oso jardunaldi interesgarria egin dute eta Usurbilen bizipozak eta ilargi elkarteak antolatuta, heriotzaren pedagogia da, begirada berri bat, beldurretik maitasunera izenerakin antolatu dute, eta hain zuzen ere horri buruz hitz egiteko gurekin dugu ilargi elkarteko Nere Erkiaga. Egunon, Nere? Bai, egunon. Gaur egun, lehenengo galdera, gaur egun badakigu heriotza ondo kudeatzen? Bueno, pertsonak egongo dira hori ondo egiten dutenak, baina kulturalki herri bezala, ez daukagu heriotzaren kultura galdu dugu, lehen bazegoen, ez nuke esango ideala zela lehengoa, baina gaur egun tabu bihurtuta dago eta edozein gai normalean hitz egin da eta partekatuta ikasten dugu, eta heriotzaz ez dugunez hitz egiten, hor dago, ez jakintasun handi baten barruan sartun da, eta bai, ez daukagu baliabiderik. Adin guztietako pertsonek pairatzen dute hori ez bairi gabe. Horregatik ikastetxeetan lantzea heriotza garrantzitsua da. Lehen behintzat etzan egiten, ezta? Lehenago bakarka bazeuden irakasleak beraien esperientzitik eta zena jarraituaz gai hau normaltasunez landuko zutenak, ezta? Eta ikastetxe batzuk ere badaude, lehenagotik, 80. hamarkadatik, beraien esperientziengatik ikusi zutela txertatu beharra zegoela. Heriotzaren pedagogia esaten dugunean, bi alorri buruz ari gara, eta hor bata da hitz egitea, hitz egiteko kultura irekitzea. Horretarako heriotzarik ez da gertatu behar, doluan gaudenean beste prozesu bat egin behar dugulako, orduan dolurik egon gabe, aurrekin edo gazteekin beraiek gaiak hartzen dutenean, hori izango litzateke idealena, hori egitea, giroz seguru bat sortzea eta beraien kuriositatei bidea ematea, beraiek jakitea hitz egin dezaketela. Hori izango litzateke lehenengoko lana, egitea. Eta bigarrena da, heriotza gertatzen denean, dolu garrantzitsu bat komunitatean, hezkuntza komunitatean, izan haur bat hildelako, edo irakaslea hildelako, edo gurasoa hildelako, edo pertsona importante bat hildelako, hor doluaren babes hori ematia, bai aurrari, nebarroei, gurasoei, eta hezkuntza komunitateari berari, hor izango zen, minari leku egitea, partekatzea mina, maitasuna adierazteko, ekintzak egitea, zaintza bat egitea, Eta hori dena, lehenago egiten zuten, hori, esan dudan, bakarka, ikastetxe batzuk euren esperientzia gaitik, baina ez dago txertatu, gai hau ez dago txertatuta hezkuntzan. Beste alor askotan gertatzen da bezala, ez nago hezkuntza berezia denik esaten, baina hezkuntzak daukan potentzialarekin galtzen ari gara pertsonak garatzeko alor handi bat. Nere, jakinda oraindik ere ez dagoela txertatuta, ulertzekoa da asteburuan izan dezuen arrakasta, kontatu digutenez jende asko bertaratute delako zuen jardunaldietara. Zein ikasketa nabarmenduko zenituzke, zer ikasi du jendeak, ze balorazio egiten dezue? Bai, guk bertan egunean esan genduna, lehengoko ideia, denak partekatu zuten egon ziren ikastetxeak, gurasoak, esperientzia izan dutenak, eta ikastetxe batek babesa eman aurretik lan hau txertatuta dutenak babesa eman ziotenak, eta gero elkarte ezberdinak, Eta hor, algertzen ziren esperientzietatik, bai isiltasun konspirazioa apurtzeko horrek, hitz egiteko giroa sortzea, eta ekintzak egitea, eta baita doluan babesa emate horretan, leroko ideia, argi gelditzen dena da aurre eta gazteek badaukatela ahalmen ikaragarria heriotzaren aurrean kokatzeko. Beraiek berez dakartela naturaltasuna, kuriositatea, mina kudeatzeko gaitasuna, baina behar dutela babes giro bat, eta babes hori helduok sortu behar dugula. Eta ez badugu sortzen, gabiltzala, berriro beldurra, mina areagotzen, Hori bat, izango zen, aurre eta gazteen ahalmen hori. Beste ideia bat, ideia bi agertzen zirenak etengabe ziren beldurra, bai irakasleena, bai gurasoena, bai, denena, helduena.
gai honi nola heldu eta nola egin gauzak. Eta hor esandakoak, ez dugunez ikasten, normala da ez eukitzea baliabiderik, ezta? Hori, beste hitza, beldurra esan bat, bestia esan mina. Eta mina ere, berdina, ezta? Nola mina akonpainatu, nola egun lagun egiten min horreri. Eta horreri denorri, bi horiek kulpa ere agertu zen, kasu honetan suizidioa da gertatzen zena horia traumatikoa, ezta? Heriotza traumatikoak agertzen diranean. Baina bi horiei eta kulpari ere taldean, partekatzean, nola hori egin aldugun errezago eta handiago, zabalago, ezta? Hori magia bezala agertzen zen. Egin dutenak, kokatu diren taldeak, hezkuntza komunitatean, eta bai elkarteetan, nola sortu duten maitasuna adierazteko giroa, hitz egiteko giroa, beldurra desegiteko giroa, ezta? Hori agertzen zen batez ere, ahalmena, bai aurrena eta bai talde bezala, kokatzen da gainera hezkuntzan eta dabiltzanak eta gero elkarte ezberdinetan, bakoitza bere jakintza alorrean, heriotzaren aurrean ondo kokatzen denean, magia egiteko gaitasuna dutela. Nere Erkiaga, Ilargi elkarteko kidea, lerroburu eta ikasketa horiekin geratzen gara, eskerrik asko. Gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zueri, bai. Eta ondo izan. Bai, geratzen. Entzun dugu, aurren kasuan naturaltasun handiagoa alako gertakarien aurrean. Nabaritzen zu aldea, hamarkada batzuetatik ona gehiago hitz egin dela honen gainean edo sentsibilizazio handiagoa dagoela? Itziar. Hombre, hor edo nahiko tabu izaten gaina jarraitzen du. Ez dakit tabua da, baina... Ez dakit tabu hitza esan daiteken, baina... Ez, baina heriotzaren inguruan, ni bai uste dut umeek eta umeek askoz naturaltasun gehiagorekin onartzen dabe. Arazoa da helduentzat zelan adierazi edo zelan esplika ume hori aitzitea, mama edo etxeko beste batan bat hildala. Eta ez dela itzuliko. Eta ez dela itzuliko. Hori da garrantzitsuena. Hori da, ez da. Orduen, eta gaina, ama bat bada, edo anai bat bada, edo zailagoa da. Baina egia da, nire ustez gizarte bezala, heriotzaren aurrean ez daukagula ez daukagula naturaltasun hori, ez da. Eta gaina beti, heriotza bat denean, beti bat amatek auki behar dau horren kulpa, ez da. Gaixotasun bat bada medikoa, istripu bat bada, baten batek auki behar dago istripu horren kulpa, orduan, ez dugu onartzen gauza gertatu egiten direla, eta istripu bat egoten dela, eta istripu bat dela. Orduan, zaila da, nik uste otolako gauzak lagundu egiten dabela, eta hor badago elkarteak egiten lan on bat honen inguruan, dolua zelan bizi, zelan hitz egin horren inguruan, garrantzitsue da, gizarte bezala, Nik uste beste herrialde batzutan harremana naturalagoa dena, hil zan, eta jazta, ez da? Eta ez dut esaten, ez da benik minik hartzen, baina beste modu batera da. 18 kontu politagoak edo atseginakoak ere jorratuko ditugu. Estela, triste bukatuko dugu saio hau. Naturaltasun horretan, hau ere, oneri buruz ere hitz egin behar da. Noski, eta horregatik ekartzen dugu ona. Tira, Maialen, Lutger, zuri ez dizu galdetuko bazpare, baina bulego gustatzen zaizu.